Ugaltze aparatua. Ugaltze aparatuaren funtzioa gure espeziearen iraupena ziurtatzea da. Funtzio hau betetzeko organo batzuk behar ditugu, baina ez dira berdinak gizonen organoak eta emakumeen organoak. Gizonezkoen kanpo sexu organoak hauek dira. Sakila, gizonezkoen sexu organoa da. Glandea, sakilaren muturrean dago. Prepusioa, glandea estaltzen duen azala da. Barrabil zorroa, azal leun eta sentiberako poltsa bat da. Barrabilak babestea da horren eginkizuna. Barrabilak sakilaren alboetan obalo itxurako organoak dira, eta bertan espermatozoideak sortzen dira. Gizonek barruko sexu organo batzuk dituzte. Uretra. Uretratik hasia eta gernua igarotzen dira. Odi deferenteak. Espermatozoideak odi horretatik ibiltzen dira. Prostata. Espermatozoideak bizirik irauteko beharrezkoa da. Semen besikula. Espermatozoideak egoera egokian gorde eta proteinazko likido bat sortzen dute. Espermatozoideak. Gizonezkoen hasian semenean egoten dira, barrabilek sortutako espermatozoideak. Ugalketarako zelulak dira, izatz batekin. Haren bidez emakumearen barruko sexu organoetan aurrera egin eta obuluraino iristeko. Emakumeak gizonak bezala hainbat organo ditugu. Emakumeen kanpoko sexu organoak. Emakumezkoen kanpoaldeko sexu organoen multzoa bulba izena du. Ezpain handiak, bi azal tolez dira eta bulbaren barrualdea babesten dute. Ezpain txikiak. Ezpain handiak baino txikiagoak dira eta ezpain handiak estaltzen dituzte. Vagina zuloa eta uretra zuloa babesten dituzte. Klitoria, ezpain txikien elkargunean dagoen organo txikia da eta oso sentibera. Uretra zuloa oso irekigune txikia da eta bertatik kanporatzen da gernua. Vagina zuloa, vaginarako zaharrera da eta bertan himen amintz me eta mal gu bat dago. Emakumearen barruko sexu organoak. Neskaren barruko sexu organoak bogal organo izenez ere ezagutzen dira. Eta gorputzaren barrualdean daude. Emakumeek hainbat barruko sexu organo batzuk dituzte. Vagina, umetokia gorputzaren kanpoaldearekin lotzen duen organoa da, oso elastikoa da eta aurra hortik ateratzen da. Umetokia, vaginaren antzera oso elastikoa da eta hor garatzen da fetua. Falopioren trompak, umetokia eta obulutegia lotzen dituzten bi hodi dira. Obulutegian hilero sortzen den obulua hartu eta umetokira eramaten da, trompen eginkizuna. Obulutegiak, bi organo txiki dira, horien eginkizuna obuluak sortu eta heltzea da. Hainbat sexu hormonak sortzea. Hormona horien izenak estrogenoak dira. Obulua. Emakumeen obulutegietan sortzen dira obuluak. Bat heltzen denean, falopioren trompara jaisten da obuluak. Ugalketarako zelulak dira obuluak. Eta espermatozoide bat heltzen denean, falopioren trompetatik gora eta obulua ernaldu egiten bada bizidun berri bat sor daiteke. Ernaldutako obulua zatikatu egiten da eta ehunak eta organoak osatzen ditu. Haur bat sortzeko sexu harremanak izan behar dira. Espermatozoideak obuluarekin elkartu behar du, koitoaren bidez. Hau da, lehenengo gizonezkoak emakumezkoaren vaginan sartu behar du sakila, eta bertan semena edo hasia izuri. Izurketa horri eiakulazioa deritzo. Gero, hasian dauden espermatozoideek umetokiaren sarreratik falopioren tromparaino igo behar dute. Falopioren trompan obulua badago, espermatozoideek obulua ernal dezakete. Espermatozoide bat, bakar bat, baino ez da obuluan sartuko. Ondoren, ernaldutako obulua handitu egingo da eta zelula txiki askotan zatituko da.
lehenengo 2, gero 4, gero 8... Bukatzeko ernaldutako obuloa umetokira jaitsi eta haren horman itxatzirik geratuko da. Une horretan, enbrioia sortu eta garatzen hasiko da. Orduan, emakumea haurdun dagoela esango dugu. Haurdunaldia 9 hilabetekoa izaten da.